Wow, egunon, eta zorionak. Gauza pilo bat esan dizkiduzu, eta seguru asko denok izango ditugu buruan asko eta asko. Lehendabiziko impresioa, zuke arrainontzia jarri duzunean, EITB hor jarri behar bagenu, adibidez, oso mikroskopio batekin ez genuke ikusiko, orduan. Hori da ez, horregatik aipatu dut nola horko etxe, Inglaterrako etxe handi batek futbol eskubidetan bakarrik gastatzen dituela EITB baino 20 aldiz gehiago bakarrik futbolean. Ez orduan, horrek eskala ezberdina adierazten du, baina ez ditu oinarrizko beharrak aldatzen ez. Tira, esan duzun guztitik, eta hemen gaudenok begiratuta, ez dakit, lehendabiziko impresioa da denok etxera joan beharko genukeela. Gauza bategatik, eskola zaharreko jendea garelako. Eskola zaharreko jendea garelako, guk lan egin dugu moduak eta gauza horiek, baina bukatzear daudelako. Eutsi nahi diogu, arresiak jarri nahi ditugu, baina arresiak erortzera doaz. Hori alde batetik, Big Dataren kontu guztia aipatzen duzunean, badago gure arteko belauna, seguru asko, salbuespenak izango dira ez, baina gure belaunaldiari asko kostatzen zaio datuak ematea. Etzaigu gustatzen dendeetan eta tokietan eta sarrera bat erosten dugunean edo gure datuak zehat hori bukatuta dago, urrengo belaunaldiek. Beraz, zuk eskatzen diguzun transformazio horretarako ez dakit prest gauden. Baina, nik hori esan dudanean eta pixka provokazioa eta da muturreko konparaketa da, ez? Eta ez da errealista pentsatzea, hemendik 2 urtera, hemengo merkatua izango dela angoaren berdina eta hori horrela da. Zenbat urtera izango da hori? Bi ez, baino... Nik esan nahi duna da, azuk hasieran esan duzu hor, guk lan egiteko moduak edo guk eskola zaharrekoa garela. Baina beste merkatuetan ere, Inglaterran baita ere ez zituzten batean kalera bidali 40 urtetik gorako jende guztia, ez? Nik uste hor garrantzitsu izan dela nola erabili jende hori, baina gero perspektiba ezberdinak ekarri. Eta hori kostatu zitzaion BBC-ri, kostatzen zaio beste enpresa batzuari, baina bekiratu kanpora. Eta nik uste ez da errealista pentsatzea, ni aritu baldin naiz lanean azken 25 urteetan modu batean, nire naiz egun batetik bestera aldatu behar, nire metodologiak, nire lan egiteko modua ez da aldatu behar. Orduan behar ditut beste estimulo batzu, behar dut beste jende bat, niri kuestionatuko didatenak. Eta batzuetan ez dira bateratuko gure ideiak, baina erabiltzen dut 80, 20eko erregela hori ez, ahaztu gaitezen 20az, beti ongo dira modu batzu, jende batzuk ez direra aldatuko, baina lortzen ari daleko oztan, orduan hemen noski lortuko dugula jendearen transformazio hori, baina pixka mentalitate kontua da, eta hor nik uste denok egin behar dugula hausnarketa bat barrura begira, ni nola aldatuko naiz edo zer eskatzen diot nire zuzendaritza taldeari edo zuzendaritza talde horrek nola karriko dizkit niri estimulo berriak edo erronka berriak. Ez baldin badago inongo malgutasunik aurrekontua aldatzeko, ez daukazu ez da jendeetara joan berrik, hor bukatzen da, ez? Gehien aipatu duzun hitza, eta normala da gainera, estrategia da. Eta berbada guri falta zaigun zerbait, ez? Estrategia bat, pentsatzea, etorkizunera, eta ze apustu egingo ditugun. Nirean hor pixka baita ningola estrategia asko egiten dudan, orduan ateratzen da, naturalki ateratzen da ez, baina izango zen nire observazioa hemen, ez daude estrategia funtzio konkretuak benetan daukatera erantzukizuna erabakiak hartzeko, ez? Estrategia gehiago da kontzeptualagoa edo teorikoagoa. Egin dezagun ikerketa edo, egin dezagun hau da helburua, baina gero hor gelditzen da. Baina hori ez da zaila, ez? Hori ez da zaila, ze estrategia leku askotan egiten ari da, eta ekarri ditzazkezu kontsultoriak, ekarri ditzazkezu adituak diren jendea hori egiten. Baina bai eskatzen du lan egiteko beste modu bat. Ni beti esaten dut, bi modu daude orokorrean lan egiteko, ez? Bat izan zaitzezke oso metodikoa, kultura anglosajoiaren moduan, estrategia definitzen dut denak ez, baina estrategia badago, eta goazen denok estrategia horrerantz lanean. Gero beste modua da,
Ez daukazu estrategiarik, baina daukazu gaitasuna azkar erreakzionatzeko. Orduan, saiatzen zera gauz apostu bat egiten duzu, ez aldin baduzu asmatzen, azkar erreakzionatzen duzu, konpontzen duzu, eta orduan ez daukazu estrategia berrik, ze badaukazu dirua, gaitasuna, jendea, bide horretan aurrera azkar joateko, ez? Orduan, ez dut uste hemen bietako erdiko zerbait dago hor. Orduan, nire gomendia izango litzateke gehiago, elkarlanean lan eginez, beste lan egiteko beste modu batzuk adoptatzea, ez? Lehendabiziko puntua beraz, ikusentzunezkoen munduan, eta hemen sektorea arlo honetan lanean toki ezberdinetan ari den jendea dago, estrategia bateratu bat edo lantzea izango litzateke, hori ezinbestekoa. Zatibez, garbi hitze ezan, zein dira parametroak, hemendik 10 urtera zein izan behar da EITBek bete behar duen papela. Eta zer gertatuko da, ondoren 12 hilabetetan ez daldin baditugu erabaki batzuk hartzen. Ezak zein da horren erantzuna, zein da horren erresponsablea. Eta zein ari da horretan pentsatzen. Bai. Beraz, hori pentsatu egin beharko litzateke, estrategia bateratu batean. Baina azkar pentsatu behar. Beraz, gai oso garrantzitsu bada, estrategiarena eta kasu honetan, kultura aldaketa bat eskatzen du, horra aipatu diguzu zure hitzaspertuan, ze hor badaude batetik kultura eta bestetik politikak duen gai hauetan sartzeko, muturra sartzeko joera hori aldatu beharko litzateke. Bai, azkenean, kontua da hemen ezin ditugu dauden oinarri politikoak edo debate politikoak jarraituko dute eta jarraitu behar dute. Baina, zergaiti daukatea hainbeste inpaktu ikusentzunezkoen eremuan. Hori ez da zerbait, bentsat saiatu gaitezen, ez? Biak uztartzen saiatu ordez, banandu itzazun. Eta benetan badima dago kontzientzia bat, pentsatu ezagun hemendik 10-15 urtera. Zer gertatuko zaio EITB-ri ez aldin badugu erreflexio hori edo ariketa hori egiten. Zake jendeak zer pentsatuko duen, agian ni ez naiz egokien ez da ere ez nago hemen egunerokatasunean dauden erronkak ikusten, eta agian hori baita pentsatuko zein erreza da kanpotik hitz egitea, ez? Eta errezagoa da kanpotik hitz egitea, baina esan dudan bezala, oinarrizko gauza batzu berdina diren momentutik, eta sentitzen dudalako, nola bete, atxola zaidalako, horregatik hartzen dute askatasun hau provokazio hori jartzeko. Tira, estrategia, kultura aldaketa, politikoei esan beharko diegu, eurak ere eskola zaharrekoa direla. Asko bai, batzuk ez. Eta behar bada ikusentzunezkoetan eta sartu nahi dutela, baina alperrik ari direla, kontu ez dela gehien ateratzen denak irabaztea, eta hori eskola zaharra dela. Eta orain ja, eta zeharra jo egin behar dugu mundu handi honetan. Alegia, edukiak ja esperientzia dira, hori arlo guztietan pasatzen ari da, turismoa pasatzen ari da, edozein jatetxeetara joten garenean, ja ez dugu jateko bakarrik, bizik esperientzia behar dugu, eta arlo honetan ere bai ez. Baina gure bezalako herri txiki honek ze egin lezake, edukiak egin behar ditugu, nolako edukiak egin behar ditugu, EITB batek adibidez, eta adibidez ui jarri duzu, kanala izan behar du, edo edukietara bideratu behar du bere apustua. Ez dago soluzio magikori, bestela ez nintzen hemen egon gaur aurkezpen hau egiten, dagoeneko eman da edukiko nuen zein zen soluzio hori ez, baina ez nik uste hartu behar dela begirada bat edo osnarketa bat egin ez bakarrik edukien inguruan, ez dakit hemengo jende askok ezagutuko du zer nahi dute benetan Euskal Herriko audientziek. Baina zer ikasi dezakegu kanpoan hauek gertatzen ari dira, badaude beste lurralde batzuk baita hizkuntzaren eta kulturaren hemengo presio berdinak sofritzen ari direnak. Taktikoak izan gaitezke, ez dago soluzio bakar bat, ez dago formulazio bakar bat nire ikuspuntuz behintzat, baina aurrekoan hemen lana testimonialetan lan egiten den batekin izketan, eta galtzen nion esaizkiazu bi hiru gauza benetan diferentzia bat markatu dutenak, ez? Zein izan dira azken 5 urteetan egin denen gauzak, eta EITB nahieran hor dago, ez? Baina, eta izan da transformazio bat, eremu digital horretan, baina zalantzat ditut,
nola egin EITB nahieran eta jendearen arteko hartu eman hori oraindik sendoagoa. Hor ez dituzte lanik egin denik. Gehiago komunikazio horretan, eta enezari komunikazio tradizionalaz. Bezik, nola dakigu aipatzen ditudan belanaldi berri hauek, ez dutela kontsumitu behar edukiak zuketanek kontsumitzen ditugu bezala. Orduan, edukitza produktua badoa evoluzionatuz pixkanaka, baina zein da benetan transformazio handia, ez? Eta ez dakit, nik ez dut ikusten. Hori da galdera, ez? Zein den transformazio handia, zein den EITBek etorkizunera izan behar duen lan adibidez, eta zeintzuk izango diren gure bide lagunak edo. Eduki honak, adibidez, Netflixekin ezkondu behar dugu zerbaitetarako, edo Amazonekin lan egin behar dugu, alegia eduki honak sortu eta horiek... Hori izango zenagian estrategia bat, baina hori kanpora begiratzearena egitea afiliazioiek jendearekin benetan aitzindaria dela, ez ezagun pasatu denbora sortzen teknologiak, produktuak, nire iritziz badaukagu beste arazo bat handiagoa, hezkuntzarena, kulturaren asoziazerena, nola uztartu behar dugu hori, ze teknologia existitzen da, existitzen dira beste gauzak, hemen aipatutu duen gauza guztiak hemen ez dazkagu sortu beharrik, orduan, estrategia nola definitu dezakegu, benetan guri axola zaigun horren inguruan, eta zen dira horren parametroak. Eta oraintxe, ez dakit ez da 5 minututan esateko soluzioa, ez? Baina kalderak batak ez da atzeti datoz, ez? Nortasunaren kontua aipatu duzu, eta hori ere, etxe askotan pasatzen zaigun zerbait da, ez? Guk goazen saio egin dugu, eta hau EITB da. Eta hau ez dugu beste ino jarriko, zuk EITB-ra etorri behar duzu. Arresiak jartzen ari gara, zuk esaten duzun postura horretan, ez? Baita, arresiak batzutan jarri behar dira ez azkenean, nortasun hori jende gutxi batzuri inporta zaiolako, ez? Baina arresiak jartzen baldin baditugu, benetan ari gara, ez dakit nola funtzionatzen ari den momentu honetan hori, baina bazkagu guk hemen mekanismo batzuk EITB horietako bada, edo gailu batzuk, edo beste iniziatiba batzuk, nola erabili ditzazkegu askoz modu eraginkorragoan. Noski ezin dugu pentsatu egun batetik bestera den aldatuko denek, eta jarraituko dugu horrelako edukiak egiten. Baina zer gehiago, zer dira diferentzia handi horiek? Zuk apustu egin behar bazenu, kanaletan baino, edukian jarriko zenuke dirua? Ez. Ez dakit, azken nik uste, urte asko darmatatzen medik kanpo, baina jarraitzen dute gertutik hemengo eduki batzuk. Edukiak nahiko txukun egiten ditugu, ez? Jendeak egiten dituguna batez ere euskeraz, gustoko ditu, edo, hortan asmatzen dugu modu batean edo bestean. Nik uste ez dugula asmatzen beti, horiek zabaltzerakoan gehiago kanaletan edo, ze plataformetan edo nola heldu behar gehala audientziatara beste modu batean. Eta baina, komplexuagoa da, ez? Nola uztartu behar dituzu guk eduki batzu ditugu, eta eduki horiek egiten jarraitu behar dugu, ze hori gira azkenean gure nortasunaren parametro garrantzitsua definitzen dutenak. Noski badago ikasteko beste eduki batzuk nola egiten diren beste lurralde batzuetan. Baina ni beti joaten naizen galderara, zer gertatuko da ondorengo 12 hilabetetan ez baldin badugu, edukiak sortzeko modu berdinan jarraitzen baldin badugu, ez baldin badugu egiten innovaziorik arlo batean benetan inbertsioa eginez, eta eduki gabe zein den hemendik 2-3 urtetara nola iritsi nahi dugun helmuga hori. Eta ez dauzkat erantzunak. Eta ez dauzkat erantzunak, ez dakit jendea dauzkan erantzunak, baina pentsatu nahi dut erantzuna baleude, zerret egingo zela, edo bestela lehen aipatu dudan gosaritan jaten ditu bestela erantzun guzti horiek politikak eta kulturak. Hala ere, erantzun honak izateko beti, lehen da bizik galderak egin behar dira, eta galderak ondo formulatu. Bai, eta hor jendearen lehen aipatu dut ez, jendeak benetan sinesteko egiten ari zaren horretan, eta agian zuetanik ibili gara arlonetan urte asko darmatzagu, eta axola zaigu nortasunaren kontua, axola zaigu zer gertatzen den euskarazko komunikabideekin. 16 urteko batek ez du berdina pentsatzen, beste referentzia batzuekin ez da. Orduan, aldatu, referentzia ezberdinak, perspektiba ezberdinak ekarri beharren gaude ez, eta hori uste neurri txiki batean agian egiten ari dela, baina oso neurri txikian. Pixkate beste agian provokazioa jarri zen, baina kanpora begiratzen dugu Finlandian zer egin den eta ekartzen dugu formatu bat. Zergaitik da hori formatu ona?
Zergaitik ez baldin badago marko orokorrago bat hori aztertzerakoan. Beraz, ez dakit, hizketan aizaren zera honetan, edukietan apustu egin beharko genuke, audientzian ezagutzan zalantzarik gabe, berbada orain egiten duguna baino gehiago, naiz eta hor talka pikin bat izango dugun, datuen kontu horrekin. Irrati ez duzu aipatu erekin, ez dakit bukatuta dagoen? Nik irratian, telebista... Ze hor ere beste irautza bat gertatzen ari da, podcasten mundu horretatik, eta baina tankera honetan. Bai, tankera horretan. Agian nik uste telebistan dagoelako beti diru gehiena edo han egiten delako aposto gehiena beti irratiak agian ez modu justu batean, baina beti bigarren plano batean gelditzen da. Inglaterrako eredua ekarriko aldemano ez da guztiz referentea, zehaz han beste dinamika batzu daude eta batez ere BBC-ek pixu askoa du eta sektore publiko eta komertzialaren artean ez da konparagarria hemen gertatzen ari dena. Baina oinarrizko gauzak berdinak dira. Oinarrizko gauzak berdinak dira podcastetan edo jendea hasten baldin bada edo Twitterren entzuten eduki batzuk. Nola ziurtatzen dut gero pertsona hori joaten dela EITB-ren web horrira edo nola ziurtatzen dut berriako web horrira joango dela Twitterren albiste bat entzuten duenean, eta irakurtzen duenean. Galdera asko xamar. Eta hizkuntzaren aldagaia gurean oso garrantzia handiko da, zezu ibilizaren toki horietan tira supremazista xamarra zara, inglesa da nausi eta milioi asko eta merkatu izugarria eta apenas gainera zera handirik duten, miramentu handirik duten beste hizkuntzekiko. Hori ala da, eta horregatik konparazioak azkenean provokazioa dira, ez? Eta horregatik ez da zilegi askotan esatea guk egin behar dugu BBC-ek egin duena edo Amazonek egin duena. Baina gero hor tartean badaude baita Galesko kasua, ez? Galesen esforzik egin duena, benetan miresgarria da, hango audientzia hemengoa baino txikiagoa da. Baina asmatu dute oinarrizko gauza horietan. Horra aipatu ditudan 5 gauza horietan hor asmatu dute. Eta jarraitzen du, finanziazioa jarraitzen du, aurrekonte jarraitzen dute, eta ez jarraitzen dute maila berdinetan, baizik eta handituz doaz. Gero baita ere Europa ekialdean dauden beste lurralde batzuetan antzeko erronkak dituzte. Ez daukate agian hemen daukagun euskara eta gaztelaniaren arteko hain tentsio fuerte hori, baina badago ikasteko. Eta honekin ez dut aipatu nahi hemen ez dugula kanpora begiratzen, gehiago begiratu beharko genukela esaten ari naiz. Tira, baina zailtasun nabarmen badago, ez? Euskaraz, produktu erakargarriak itsaso handi horretan kolokatzeko, ez? Bai, baina azkenean orduan, noski bai ez, baina orduan bi gauza daude edo zerbait egiten dugu orain edo ez dugu egiten. Orduan ez dago tarteko zerbaitekin joan da nik uste ja borroka galduta dagoela. Orduan ze hizkuntzaren tentsio hori edo hizkuntza hori mantendu beharra eta indartu beharra hori barrenean daramagun zerbait da. Orduan hori nolabait hori erabili errealitatea da hori. Orduan zerbait egin beharko dugu horren inguruan, ez? Bestela jarraituz hori nolabait modu konformistagoan edo arriskoak hartzeko jarrera hori ez aldima dugu aldatzen. Gu presio gehiago horregate bakarrik nahi dugulako salbatu hizkuntza hori eta nahi dugulako salbatu bakarrik gehiago indartzea. Eta euskaraz gauza interesgarriak eta erakargarriak sortu nahi ditugulako, ez? Zu lan egiten duzun plataformetan, eskain hor hizkuntza bakarra da eta punto. Bal dago beste hizkuntzekiko inolako zerarik? Eskain konkretuki ez, eskain erresuma batuan bakarrik inglesez, baina gero Italian eta Alemanian baita presentzia handia dauka. Baina bestela, BBC-en zegoen hori galeseko eta Eskoziako eredua. Baina horregatik ez dira, hori motorok adibidea da, inoiz ezingo gara iritsi erresuma batuko merkatua dagoen abiadura berdinean, dinamika berdinetara. Parametroak hemen ezberdina ditugulako, baina behintzat iritsi gaitezke orain gaudena, baina askoz leku hobeago batera. Eta guk euskaraz sortutako zerbait egon liteke Netflixen? Nik uste baietz, ez? Edo, hori izan gabe helburu nagusia, hori baldin bada helburu nagusia, bai, eta hori baldin bada... Zuk esan duzulako, ez? Estrategikoki, apustu sendoak egin behar ditugula eta handiak. Pauso txiki asko baino... Bai, agian Netflixena izan daiteke adibide bat,
Baina gehiago ulertuz, audientziak, ez dakit hemen Netflixek ez daukan bezain arrakasta handia kaso edo, baina zer egin behar dugu Twitterren. Zer egin behar dugu Twitterren euskarak indar gehiago edukitzeko edo YouTubeen. Baina ez bakarrik bideoa jarri eta daudela bideoak jendeak eskuragai. Nola egin behar dugu jendeak asoziatzea YouTubeen dagoen eduki bat benetan nondi datorren eta nola kontrolatzen dugu hori, nola neurtzen dugu hori. Ez dakit, beste galderen bat baukazuen, ari mutur asko dauzkagu, baina demorazia, edo bestela kaferen hitzorduan, lasai hitz egiteko aukera izan dezake. Laburbilduz beraz, estrategia bat behar dugu, hori izango litzateke lehendabiziko puntua, eta horretan lanean hasi beharko genuke. Gure lan egiteko kultura eta gauza horiek pitin bat berritu beharko genituzke, eta politikoen atzapar horiek findu egin beharko genituzke, edo behintzat distantzia batera mantendu. Tradizioa eta apustu berriak ondo pentsatu beharko genituzke, edukia eta igorlea ondo uztartu, alegia audientziaren ezagutza sakon eta potente batekin, eta gero zertan izango garen gu ezberdin, beti izango garelako ezberdin, ez, erabatera edo bestera. Hori laburpen oso egokia. Ze horrek esan dagoa. Dena lapurtuta, garatziko dira, benetan eskarrik asko. Eta segi horrela, asko ikasiz eta lan asko eginez kanpoko merkatuetan, baina sustraiak Euskal Herrian izanez eta ona begiratuz eta gauzak ona ekarriz. Euskal Herriz, ja.